Segituan aterako gara geltokiz geltoki, urraketa zurraketa giza eskubide guztiekin amaitzera. Etxera, Aitzol Gogorza, Ibon Iparragirre, Gorka Fraile, Ibon Fernandez, Jose Ramón López de Abetxuko, Jose Txu Aizkure, Garikoitz Arruarte, Jesus Mari Martín, Iñaki Etxebarria eta Jaboba Koro Etxera. Bizirik eta etxean nahi ditugu. Batera sartu gaitezen, alkartasunan trenera. Ukatzen duten eskubideak danon artean lortzera. Gizatasunan trentxoa ere,
heldu zaigu ondarrura, eta redakarren mesudanak didala gure ardura. Zuna dugu maite, oraindik orain Euskal Herria daukate karzelaratute. Oraintxe bertan ondarrutarrak siegailunetan daude. Hasiga ondarrun eta eragile bi altzadi gaurkun eta gustako leskuke bai artelanek eta bai aurrera menditaldik trene altzadi zen eragile modun ba hasieri emoti ondarrun martxan ipintzen duen preso eta ieslaxan aldeko tren honei kanpai joia joaz. Dispertzinoik Euskal Preso guztin eskubirik urratzen dotxuz. Baina gaur hemen larriki gaseita zen presu negoeri salatu nahi dugu bereziki. Kartzeletan bizitxi gogorra barabe, are gogorra gara gaxotasun larresak dauken lagunantzat. Espondilitis akilosanti, IESA, esklerosis aniskoitze, gaixo psikologiku, kardiopatixak, tratamentu egokirik baik edo zeinen bizitxiaz aldabea matxu. Hori dela eta, IESA larriki gaixoik da zen presun herrixetan osatu dauz tren bagoik. Lehenengo kuogoriretan, Aitzol Gogorzan herrixan, Gorka Fraien herrixan Durangon be martxan da, eta gaurkun ondarrun, hirugarren bagoi osatu zau giza eskubirin tren honei. Ekimen hau ipini barri, amaike zin larriki gaixoik eguazen presu. Herri aktibazioiai esker, Lorentxan askatasune lortu gendun. Eta hoxe da beste 10 lagunan askatasune lortzeko biribe. Erretxaron konpromisu eta aktibazioi. Eremu, herri-zerri, giza eskubidin defentzan zaretuko duen herri aktibazioi derrigorra dugu. Lea Artibaiko udalak, instituzionez penintenziaria zea, Ibonen askatasune eskatuz kartibe bisaldu eben, onartutako mozinioiai bide inaz. Urgentzisazko egoerire. Larriki gaso eta kartzeli esaldi bakar baten alkarrea zegonezin gizen berbak dilako. Ibon, Aitzol, Gorka, Jose Ramon, Josetxu, Garikoitz, Ibon, Iñaki, Jesus Mari eta Iagoba, etxe ekarri berdouz, etxe ekarreko zatxu hau. Galen esan modun, gaso larrexan egoeri urgentzi xakure. Baina tren honek, Euskal Preso politiko guztik sufriuten daren eskubide urraketa guztikin amaitzi dau helburu. Dispertzinoi, amatasun atxatasun eskubidi, ikasketa eskubidi, osasun eskubidi, salbuespen legedixe, danakin amaitzi lortu berdou. Geltokiz geltoki, aurrea ingou. Ieslai politikuk bisidaben jazarpen polizialaz be, amatxuen berdou. Dazelekun dazela, barrote inbizible zinguratute, konponbide bidin, Euskal Herrixan bisitzeko eskubidi daukelako, libre, geuaz berdauzelako, ieslaxak Euskal Herrire. Gaurkun beraz, dexe indanoi, trenako zatu eta aurre etxeko. Geltokiz geltoki, danok bateak giza eskubidin urraketakin amatxu, konponbide bidin pausuk emon eta baki lortuko dauelako. Euskal Preso eta Ieslai politikun eskubirin defentzan hartu Roen joan azeinen dudan zama gogorarazten didate maitxe zaitxudana Minutuaren laburra zer den gauza mina denborazteko adina Beiraren alde banatan, egezia zelatan, biopat, bat hemen batan. Nini begi berpadera, zuri ezateko, behar zaitxut, libre izateko. Behar zaitxut, libre izateko. Behar zaitxut. Libre
izateko. Azken hitzak bukatzeko mezu bat Espainiara. Dispertsioak etxetik bidali beste puntara. Zenideak asteroko errepide borrokara.